Arluxet hiztegi entziklopedikoak onera definitzen du gaurko hitza, lilipa, izena. Botanikan, amarilidazeoen familiako eta narcissus generoko landare belarkara eta bizikorren izen arrunta. Erraboiadunak dira, lerro formako ostoak dituzte eta tutu edo inbutu formako lore ikusgarri eta hori edo zuriak dituzte. Batzuk, apaingarri modura kultibatzen dira. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu lilipa hitzarentzat. Nartziso. Eluiar hiztegira ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Dorothy Parkerren Ona hemen gubiok liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena Mirentxu Larrañagarena da. Harrigarria zen zeinen gutxi itxuraldatu zuten gela osoa. Asperenka, Weldon Andreak arretaz begiratu zion lilipen loreontziari. Freskotasuna apur bat galtzen hasiak ziren lilipei adi so eginez.